Bigarren kafea. Egunon guztioi, zer moduz ekipo? Egunon Inigo, ni oso ondo. Egunon guztioi, nire primeran, hasteko prest. Prest bazaudete indartxu hasiko gara. Entzuntzazue hau. While sitting at home, talking to the Lord, some old hypocrite your name abroad, but you take it to the Lord, He will give you a reward. Please don't take everybody to be your friend. Ederra, benetan 1973an hiltzen rock and rollaren amabitxia, Sister Rosetta Parker. Rosetta Newin, Sister Rosetta Tarpe izenez ezagunagoa, Estatu Batuar abeslari, egile eta gitarrista izan zen. Besteak beste, Chuck Berry, Little Richard, Johnny Cash, Jerry Lee Lewis eta Elvis Presley berak aitortu zuten Tarpek haien ibilbidean izandako funtsesko eragina. Rock and rollaren amabitxia esan izan diote, baina ez erregina edo ama, Gail Walden hitzetan, Sister Rosetta Tharpe rock and rollaren tronuan esertzeko beltzegia eta emakumeegia zelako. Rock and roll ospearen aretoan ez zegoen sartuta. Azkenean, 2018an sartzea erabaki zuten hil eta 45 urtetara. Eta horregatik 2018an Frank Turner abeslariak Sister Rosetta abeslaria idatzi eta interpretatu zuen bere eragina eta rock and roll ospearen aretoan egotean merezi zuela aldarrikatuz. Godmother of rock and roll, the original sister soul. All our music was in her. She brought rhythm from the darkness into the light. She brought the good word to the night to save all our sinners. Rosetta rolled her eyes when she played. Begira, serio jarriko naiz. Sister Rosetta Parker inoizko emakumezko gitarristarik onenaren omenez, ez dira gitarra gehiago entzungo gaurko programaren sarreran, takitxo. Ara. Gitarrik gabeko sarrera egin behar dugu, baina nola? Poliki, mantxo, piano. Hori da, piano. Bai. Pianissimo, banik badut norbait, honekin bat datorrena. Camille Saint-Saëns. Nago juri, 1985an jaio zen Parisen Camille Saint-Saëns, Frantziak musikagilea eta pianista. 6 urte zituela eman zuen lehen piano kontzertua. 1880 urtetik hil arte musika lan asko idatzi zituen, Saint-Saëns molde klasikoen aldea agertu zen beti, eta bere garaiko musika berriaren aurka. Ez dakiz ze musika jarriko duzu bere omenez, baina nik izugarri maite dut bere animalien inauteria suita. Venga, mai, zuretzat. Piano jarraituko dugu, ideia gustatzen zait. Ez diot Inigori galdetuko 1000 gauza esango dizkidalako, baina zuri mai, zer da burura datorkizun lehenengo gauza pianoa hitza entzutean? Ziur aski ideien asozaziogatik, burura torriko zitzaidan lehenengo gauza John Lennon izango litzateke. 1940an jaio zen Liverpoolen John Winston Lennon, osabak harmonika bat oparitu zion txikia zenean. Amak ipuin bildumak ekarri zizkion, banjoa jotzen irakatsi zion eta 16 urte zituela bere lehen gitarra erosi zion. The Beatles taldeko kantaria eta abesti askoren konpositorea izan zen. Lennon beti izan zen taldeko errebeldea intelektuala. 1976an kazetariei esaldi hau esan zien.
The Beatles Jesu Kristo baina ezagunagoak dira. Iskanbila handia sortu ondoren, hau adirazi zuen. Aizue, ez dute zan The Beatles Jesu Kristo baino beak diranik, ezagunagoak baizik. Imaginatzen No Countries edo No Religions. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. Nowhere below us, above an all sky. Imagine all the Piano, nire ere gustatzen zait ideia, Aber, ez diot Goiuriri galdetuko mila gauza esango dizkidalako, baina zuri mai, ze beste gauza datozkizu burura, piano hitza entzutean. Ziurazki ideien asoziazioagatik burura etorriko zitzen bigarren gauza Jacques Tati Mononkle filmaren soinu banda izango litzateke. Ona, bai, 1907 jaio zen Jacques Tati. Jaiotze izana Jacques Tatichef, frantses zinema zuzendaria eta antzezlea izan zen, musik holean jardun ondoren zinemari ekin zion film laburrak eginez. Eguneroko bizitzaren satira da Tatiren zinemaren ardatza. Behatzaile zorrotza zen, umore finez hornitua eta hainbat giro islatzen ditu bere filmetan. Hala, herri txikietako bizitza Jour du Fête, burgesia txikia, Les Vacances de Mr. Gulloten, edo hirietako bizitza modernoa Playtimen. Taipamen berezia merezi du Mononkle pelikulak 1958 ingelesa ez den hizkuntza batean egindako film onenaren Oscar saria jaso zuen. Ta bere soinuan da astezina. Che Guevararen eriotza aipatu genezake, baina pianoa jotzen ez zuenez. Baina nazioartean ospetsuak diren bi piano jotzaileku batar jaio ziren gaurko egunez. Piano, hauxe da, bi piano, Bebo Valdez eta Txutxo Valdez. Epa! 1918an jaio zen Kibikanen Bebo Valdez Kubako musikaren garai loriatsueneko figura izan zen. Pianoa jotzeaz gain hainbat egileren obrak moldatu eta konpondu ditu. Jazera ekarriz edo Kubako erritmotara konponduz. Eta bere semea da Txutxo Valdez. Eta kasualitatez, 1941 egun berean jaio zen Kibikanen. Txutxo artista saritua eta oso ospetsua da nazioartean eta Arakere taldearen sortzailea da. Imaginatzen Bebo eta Txutxo elkarrekin piano jotzen? Noski mai, hau ere zuretzat. Aizue kontu bat, ez dakit pianoa jotzen zuen ala ez, baina ez dut haren aipamenik gabe utzi nahi gaurko sarrera, Nori buruz ari zara? Gaur, 100 urte bete dira, euskal mezenas garrantzitsuenetako bat jaio zenetik, Pilar Belzunze. Egia, 1925 jaio zen Ilolion, Filipinasen, Pilar Belzunze de Carlos aitak azukar plantazioak zituen Filipinetan eta ondoren ona itzuli eta Donostian finkatu ziren Eduardo Txigidaren familiaren etxeparean. Antxe ezagutu zuten elkar, 14 urte zituen eta Txigidak 16. Handik aurrera elkarrekin egin zuten bizitza, 18 urte zituela, ezkontzeko konpromiso hartu zuen eta 25 urterekin ezkondu ziren. Hernanin Zabalaga baserria erosi zuten eta lekua eta baserria oso egoera txarrean zeuden. Baserria erortzea zegoen eta bikoteak diseinatu eta konpontzen eman zituen 17 urte.
txigidaleku museoa bihurtu arte. Aizue, banik argi daukat pianoarekin lotura zein den, Bai? Noski, milagarren saioaren ospakizuna txigidalekun egin genuenean, norbait pianoa jotzen egon zen esan ezin Eire Maia eta Pablo Zurutuzarekin. Piano, mai. Inigo, zuzara lotura? Ez dakit, oraindik ezin esan. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeran ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen, ta beste behin isilik erori zinen. Ta orain hemen isiune hau zaintzen, ta orain hemen isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, orain bihoan du nola utzi nintzen. Bueno, beste piano tekla bati helduko diogu. Nortzuk dira, gaurko gonbidatuak? Amaia enebeteri esker Sarara joango gara aurtengo ikusi-mikusi jaioaren azken ukituak nola doazen jakiteko. Euskal Komikiaren eguna ardatz hartuta Eneko Iturbek Iñaki Otamendi elkarrezketatuko du. Eta Nobel sari polemikoetaz ariko gara, beti dira polemikoak. Piano hasiko gara, baina uste dut asteko prest gaudela, gainera akaso denbora gehiago hartuko dugu Pilar Belzunzeren 100. urtebetetze mugarritxo hori ospatzeko. Tekla zuriek eta tekla beltzek dantza hasi dute. Hau sartzen altzara, partitura jarraitzera. Egunon, akordezaleok urriak 9 ditu gaur, ez da osteguna da, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin entzuleok, Mai Gorostia Bapozu, egunon! Egunon guztioi! Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon! Egunon. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1053 du, goizak 10:19 urriak 9. Guiru urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean.
Ba, maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, eta maite duten tarte hori abiatzeko ere gure txatari begira jarriko gara egunon gaztiak eta beste piztiak, diote hemendik. Ni nahiko pizti sentitzen nahi, segi esan. Nire maite dut da Zederra Maspalomas filma diote hemendik. Atzo Zumarragan asteazkenen iluntzen baterako, ta kolokioa zuzendariekin, Zederra eta Laizter elkarrizketa egiteko ore izango dut, zorteduna naizen batzutan dio Gorkak. Bueno, bai, zorteduna, bai, lana ere egiten duzu Gorka. Merezitako izango da, dena ez da kasualitate izaten. Eta ez dut maite gaur jeikitzea eta tripako mine eukitzea. Talarun batean plana ez zapuztu Laguardian barrena egongo naiz Gasteizko lagunen arten. Bueno, ondo pasa. Mendik giotea, niri pianoa jotzeak Juan Carlos Irizar gogoratzen dit. Juan Carlos Irizar izan da gure pianista ezagun horietakoa, eta tira, euskal kantu asko ere moldatu zituena gure euskal kantutegitik abiatuta. 2021 batean hil zen Juan Carlos Irizar, dudan nebilen, baina baieztatu dute hil zela duela urte gutxi batzuk. Zederra izan zen 1000. saioa antxe txigidalekun, bai, Pilar Belzunzeren inguruan aritu ginen 1000. saio horretan. Tailegatzeko modua ere, bai, batzuk taxista pribatu izan zuten, eta momentikoi latza. Denok ondo, denok hogeikoa gaur dantzan. Bueno, bikain, hoi martxa eta sinkronizazioa. Mendi diote, bai, ni ere ados, hogeikoa. Bueno, ingoz, ole, Peiremans diote mendik, zeroitzapenak. Bai, Peiremansen, kantutzarroanekin abiatu dugu gaurkoa zuretzako hitz ederrak. Eta ritmoa pixkat piano-pianora ekarriko dugu, Mai Gorostiaga Pozo, zure maite duta entzun nahi dugu. Piano. Dakizuen bezala urten ja bigarren kurtsoa, Arabazan, Auskotasun elkartearen, eskola. Eta horrekin batera, Vital Fundazioarekin batera, Arabazan elkarteak, bigarren urtez, antolatute izugarrizko zikloa, ipuin kontalitzarekin, helduentzako, Vital Fundazio kulturunean, Gasteizen, ian behin izango da artista nagusi bat, eta justu astelenen hasten da, Aldo Mendez Kubatarrarekin. Ni atzo jaso nuen kartela programazio osoa, eta ez dakit, zelan egiten ari dira Gasteizen, zelan egiten ari dira hori ahozkotasuna sustatzen, formakuntza aldetik, eta hainbeste gauzekin. Musu handi bat Aldori, asko maite duelako, eta batez ere maite dute Arabazan elkarte, ahozkotasun elkartea, horrelako ekimenak eskaintzagatik. Eta zure maite dut azin dago, Juri? Bueno, nire maite dut. Historio txo batekin nator. Murtzian, Espainian gertatutako historio batekin, eskola batean gertatu da. Zorionak zuri abestia, hasi zen, gaueko 11etan, eskolako bozgorailuetatik. Horrela, ozenki. Gaueko 11etan? Gaueko 11etan. Eta abestia bukatu zenean, zer gertatu zen? Berriro hasi zela. Eta bukatu zenean, zer gertatu zen? Berriro hasi zela. Eta orduan zer? Horrela. Eta azkenean, goizeko 4:00 suhiltzaileak joan behar izan dira Murtziako eskola horretara, etetea, bozgarailuen sistema, ze bizilagunak erotzear zeuden. Uste nuen kandelak izaltzea. Baina, iruditu zait, oso barregarria, nola, zorionak zuri abestia berez zerbait pozgarria denez, eta ingurune alai batean abesten duzu, zorionak zuri, eta abesti motxa da, eta oso ondo, baina nola 5 orduz jarraian entzuten balin baduzu, nola erotu zaitezken, eta pentsatzen dut, bizilagun gaixuak, ikastetxea gaina, herriaren erdigunean dago, eta orduan etxe asko daude inguruan, pentsa, gaueko 11etan, 12etan, orduatak dira, ordubiak dira, lo egin nahi duzu, eta ezin duzu lo egin, ari delako zorionak zuri, etengabe, karraka. Osea, iruditu zait, historia
oso garrantzitsua. Gainera zen, Partxis taldearen, zorionak zuri abestiaren bertsioa. Bereziki gogorra. Eta ederra, benetan oso barregarra iruditzen zait, bezakit, antxe daude, suhiltzaileak, guardia egiten, eta deia jasotzen dute. Eta imaginatu, etorri, azkar, eta zer gertatzen da, sute bat, eraikin bat erori da, ez, zorionak zuri, entzuten ari gara, etengabe, eta ez dugun nahi. Bueno, pentsatzen dut bizilagun horientzat ez zela barregarria izango, pentsatzen dut suhiltzaile horientzat ere. Bueno, orain ziurrenik barre egingo dute, irteera xelebre bada, baina guretzat, soilik albistaren kontsumitzaile dezela, niri sekulako grazia egin dit, eta antxe gaina irudiak daude bizilagunen grabatu dituzte antxe suhiltzaileak ikastolara sartzen mozteko Gopea, joz belit, Claro, eske, zero epikoa da. Epika erraro bat. Eta sekulako grazia egin dit, eta horrelako gauzak gertatzen dira, eta bueno, oso ikertu beharko dugu orain ea mamuak dauden ikastetxe horretan edo ez. Mamuen urtebetetze festa zen, urtebetetzea eskuetatik joan zaien mamuei mozkortu egin direlako. Zer gertatu da hor? Horixe. Nire gaurko maite dute historio txau. Zer iruditu zaizue? Oso, no? Hemen txari gara latinarin entzuten, Iñar Sastre pianoan, eta tira, hemen berarekin batera ari direnak, zera, esan gut, harineketan proiektu guztia, hortxe Jagobarekin, pentsatzen du Xabi Zeberio ere hemen dagoela, baina batez ere Jagoba Astiazarren eta Iñar Sastre entzuten ditut, uste dut, kantu honetan. Esango nuke silbotea atabala eta pianoa daudela bakarrik. Txistua atabala eta danbolin, Sartu nahi zen lokatzetan. Bai? Xetasun. Nere maite duta, zera, gainean idaz dezakezun jatetxitako manteltxo oiei. Ze batetik marrazu dezakezu. Ari zara faltzen eta marrazu ditzakezu gauzak. Eta konversazio interesgarria balin bada, anotazio batzuk hartu ditzakezu. Eta, nik atzo baliatu nuen, bihar egingo dugun entrevista baterako informazio eta xetasun batzuk biltzeko, eta grazia egin zidan, ze hasi nintzen apuntek hartzen da, gauza dexentari nintzen betetzen, da esan nian, laizzer usteet kamarera etorriko dela beste mantel batekin nik apuntatzen jarraitzeko. Alaxi izan zen, zerbitzaria etorri zen beste mantel batekin, tori bada ezpada, eta esan, pentsamendu irakurrit, eta mantela noski, etxera eraman nun, mantelaren zatia, eta gaur goizan hona ekarri dut, biharko entrevista hori prestatzeko hor baditu darako datu eta hausnarketa batzuk interesgarriak. Beraz, maite dute gainean margotu eta etxera eraman ditzakezun manteloiek, ze bazkari batetik ideia asko atera daitezke. Ni baditut etxen, bat dala karikatura bat, karikaturista batekin dakoa, eta beste da estenografio bat, bilera baten, afari bilera baten, sortutako ideia, zea estenografi boskejoa edo, eta gordeta aukat, aspalditik amai. Gora paperezko mantel horiek, eta gora urrengo gure gonbidatua eta urrengo jaialdia. Aurrera egingo dugu entzuliok, hementxe bigarren kafean zarete, naiz irratian gara, eta esandakoa Sarara egin behar dugu salto. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Idatzin nuen beste bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko ondarekin. Ez dut gehiago arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, jarri da zuzte zure kananoa. Arroba dago kantauri itxasoa. Ikasturte berriari ekiteak beti ematen du nagi pixka bat. Urrian gaudeia da eta atzean utzi ditugu lehen eguneko irrikak, eguzki ordu luzeak, eguraldi ona, uda usaina. Udazkena da eta giroa grisagoa da. Baina behintzat urteko sasaion begiratu eta pozteko moduko oparitxoak topatzen ditugu.
Adibidez, sortzaileak Durangoko azokara begira daude jada. Abenduko lehen asteburuan disko eta liburu berriak aurkezteko, baina asko falta da oraindik. Ezin dugu libururik gabe egon beste 2 hilabetez, baina lasai, ez gara egongo eta. Jota, imaginatu, hau azken hau balitza. Zergatik, bihar eta etzi ikusi jaialdia izango dugulako. Sara herrian ospatuko da ekitaldia Euskal Haur eta Gazte literaturari leiho berri bat zabaldu asmoz. Euskal Herri osoko ikasleak eskola egunean eta bestelako jendartea familia egunean elkartuko ditugu, beraz, badugu plana astebururako. Nizuta zala nago, itxari da zuten zurekana. Baina egitaragua aletzeko pixkanaka, gurean dugu Amaia genugute egun, non, Amaia? Egunon. Zer modu zaude? Urduri zaude? Ez, oso ongi naiz, pozaz betea. Orain urte bateko lana agerian ezagiko baita, beraz ez biziki pozik gaude denak. Bueno, pentsatzen nuen esango zenula, bai, azken uneko urduritasunarekin, edo estresatuta, edo burua joatear, beraz, asko pozten naiz, oso ondo balin bazaude, gustatzen zait erantzun hori. Bai, stresa noski beti badela, benan stresarekin egiten baitu gauzak, ez da deus ongi ateratzen, beraz, lasai hartu behar da, poza ondiarekin urbiltzen baita ekitaldia, azkeneko gauzak ditugu, batzuk ez konten, batzuk ez hemen, igual du, horrekin egingo dugu jaialdi ederra gisa guziz. Zalantzari gabe gainera baduzue, zakit lehen urteko esperientzia, orain ez zarete zerotik hasten, hemen baduzue ikasita zatozte, eta sakulako egitaragoarekin. Bai, gure 5. Urtea dugu, beraz poliki eraikitzen eta kokatzen ari gira, Sara osoa betetzen dugu oroin, deskubritu ditugu oino gela berri batzu, beraz bikain, eta ari gira eraikitzen poliki denonen artean. Egunon, Amaia, egia esan, saiatzen naiz urtero bizitatxo bat egiten, behintzen, larun baten ere saiatuko naiz, primizia, saiatuko naiz bizitatxo bat goizean, azaltzen naizen. Eta bai egia da, lehenengo urtetik ikusitakoa, ikusten dela, edo somatzen dela kanpotik izugarrizko ekipoa, zaretela lantaldea esan duzu urte bete, lan egiten forma ematen, espazio berriak bila, zaintzen adinei, publikoari, oso maitatua sentitu naiz jo naizenean bakoitzean, eta hori, aipatu nahi dut ez taldea eta ekipoa. Bai, orduan, egia erraiteko ez gira talde hain handia, bagira mamia, erraiten den bezala, mamia ez da talde hain potoloa, baina uste dut gure indarra dela sinesten dugula zinez, gure ekitaldiari, gure poza eskaintzen duenari, eta uste dut gu zinez asiak ereiten ditugula hor, umeen gain, ditugu orain lekukotasunak, burraso batzuk edo erakasle batzuk erraiten, joan zen, lehen ikusira, eta nere semea oino joitzen da utatu zuen liburuaz, eta familia heldu denean, ateratzen du liburua, eta beraz uste dut hori lotzen gira, eta indarra hortarik hartzen dugula. Eta kanpotik ikusita, beste, programazioa repasatu baino lehen, aipatu nahi dute atentzioa itzeite ikuskizunen kalitatea eta ze lotura daukate literaturarekin, batez ere haur eta gazte literaturarekin, kontalaritza kasuan argi dago, baino zirko ikuskizunak, dantza ikuskizunak, nik ikusi dituen ikuskizun guztik esango nukela, atzean ere izugarrizko lana dagoela, erabakitzeko nortzuk datozen, segun zer hartzen dugu bat edo beste bat, ez? Bai, programazioak egia da lan handia hartzen digula, eta programazioan adi egoten gira biziki gako batzuk baitira. Gure helburua da aurrak eta familien egunean aitamekin, aitatxe matxirekin, bizitzia mementu azkar bat, indartsu bat, eta hori bizi daiteke emozioneak bizitzen ditugulaik, eta emozioneak bizitzeko, ikusgarri eder bat balin bada, wow!
denok bidaiatzen dugu betan. Beraz, arreta ondia ezartzen dugu hortan, ze ikuskizun eta programatu, eta guk baditugu gainera irizpide zailak, kanpoan ematen dugu Sarako plazan bertan, eta nahi dugu 6 urtetik 107 urte arte balio duen ikuskizun bat hartzea, beraz ikusgarria izan behar da, kanpoan ematekoa euskara entzun behar da, beraz ez da hain errez, baina egia da, arreta ondiarekin ari girela programazioa mundatzen urte astapenetan, bai. Programazioaz gain, topatu dugu ikusimikusi.eus webgunean, hortxe dago egitaragua, hortxe dago agenda dena, baina esaldi bat ere agertzen da, arreta eman didana eta ipatu nahiko nukena, jartzen du ekitaldi hau, guztiz aurre ikusia eta gogoetatua eta diseinatua dela aurrentzat, bai altzarien aldetik, espazioaren antolaketa aldetik, eta baita jarduera eta ikuskizun aldetik ere. Pentsatzen dut horrelako jaialdietan, ez? Beste azoketan, izan artisautza azokak, edo izan gastronomia azokak, horrelakoetan, bai egitarauean indarra jartzen dela, baina arreta eman dit espazioaren antolaketari ere, zuek hor garrantzia ematen diozula, eta hor diseinu bat dagoela, eta hori zergatik da garrantzitsua, Amaia? Importantea da, haurek, eskola egunean, eta gero familiekin ibilki dira, baina haurek barnetik bizitzeko heiei dedikatu dugun zerbait. Eta biziki apreziagarria da, harrigarria da ikustea, bihar arribatuko dira 1.300 ikasle, Euskal Herri osotik, batzuk tipi-tipiak, 4 urtekoak eta polita da ikustea, nola ibilki diren, eta nere ondoan, hor kiosko bat bada, Sarako plazan, eta antolatzen ditugu gune batzuk, tapiza bat, moketa bat, jarleku batzuk, altzairiak einean, liburuekin. Eta biziki polita da ikustea, aurrak instalatzen, liburu hartzen, eta eien bidaian sartzen. Hortarako, eskolen egunean ere eskaintzen dugu aur bakotsari bono bat, 15 eurokoa, hau ere, umeen gandik abiatzen da. Umeak ez du behin hautatzen liburua gehienetan. Aitamek, edo erakasleek, hau ez da ongi hartuko dugu liburu hau. Eta hor, ikusten dituzue aurren begiak eskaintzen ditugularik bonoak, bolako karton tiki batzuk, eta ohartzen direlaik, baina niretzat da bonoa, baina nik hautatuko dut liburua. Oso agarro da, umeak berak hautatzea liburua, eta gainera euskara hutsean den liburua. Beraz, etxera sartzen da, euskaraz hautatu duen liburu batekin, beraz, hori dena erraiteko kokatzen gira, saiatzen gira, behin gehotz, aurren begietan kokatzen, aurren tokian kokatzen, horregatik adinka antolatzen ditugu tailerak, ikuskizunak eta espazioak ere. Jose politia hori, Eta nahi izugarri politia eritu zitzaidan ekimena, lehenengo aldi ikusunean, eta horren atzean dagoena, ez? Porque ume horiek bono hartuta, 15 euroko bono hori, karo, hasten dira liburuak behidatzen, eta igual bat zerbait hartu da, baina beste batzuk ez, hor gelditu behar dira, eta erabaki hori hartu behar dute. Eta badaukate beste liburu batzuk memorian, que igual gero urrengo hilabetetan edo, erosi nahi dute ere. Eta zaletasuna bultzata bai ala bai. Bai, eta gainera ukanditugu erakasle batzuk retan, lau 5 urtetan, txipiegiak dira, utatzeko, baina ez, neri berdin zaut, umeak hartuko du nik maite ez dutan liburu bat, eta gertatu da ere, ume batzuk hautatzea, nere aizparentzat hartu dut, edo nere anaiarentzat, eta bikain, hartu du berak gustukoa zuen liburu bat, eta beraz, hau da, nahi bauzu uste dut hor lotura afektibo bat lotzen dela zinez, eta altxor bat bezala bilakatzen da liburua, altxor bat baita. Eta gainera, aurrendako liburuak, gaiten dugu aurrendako direla, ez dira aurrendako, denendako dira liburu horiek. Alderantziz izendatu berginuke, aurreta gazte literatura da. Eta helduen literatura da. Kontrarioa izan behar litaik ez da, album ilustratuak helduentzat bikainak dira. Ni kanpotek ikusita flipatu nuen benetan, Osea, oso gutxi hartzen zuten lehenengo liburua eta hona idet. Oso gutxi. Gehienek ikertzen dute, ikusten dute, juten, eta hau, eta bestea, 2 liburu eskuetan hartu eta zarantzekin. Bat hartu eta utzi, eta berriro jun, eta buelta, eta berriro hartu. Eta horrek esan du, atzetik ama dagoela interes bat, dago, Noski.
Hor jaiotzen ari dala zerbait oso importante bere bizitza osorako, ez? Eta eta altxor bat baitu, eskutan beraz altxorra ongi hautatu behar du, eta gainera gaur egun egan behar da, aur eta gazte literaturan, bada, aberatsa da, beraz egia da, sartzen zirela ikasokan, eta badira liburu, wow, biziki ederrak eta, zoin hartu, ez da egesa, baina badaki bat hautatuko duela, beraz, wow, ze gauza ederra. Ba, etorri zaite burura uste dut behin kontatu nuela irratian, baina egia da nire historio gogoenetako bat dela. Nire lagun batek egiten du lan herriko liburutegian. Eta aur liburutegian. Eta orduan, ume askorekin egoten da. Eta behin joan zen, herrira iritsi berri zen ume bat. Eta berez, jaio beste herrialde batean jaio zen, eta ona iritsi berri, eta orduan liburutegira joan zen, eta aukeratu zuen liburu bat, eta joan zen sarrerara. Eta esan zion nire lagunari. Zenbat balio du, ez dakit iristen zaidan euro hauekin, eta nire lagunak esan zion. Ez, baina ez duzu ordaindu behar, txartela balin badaukazu liburutegikoa zure izenarekin, horrekin, hau pasatzen dugu hemen ordenagaiotik, eta etxera eramaten duzu liburu hori. Eta umea geratu zela. Zer? Ordaindu gabe etxera eraman dezaket liburu bat? Bueno, estanda egin ziola buruak, ze, klaro, berak kontzeptua etzuela ezagutzen, ze supermerkatura joaten balin bazara, zuk hartzen balin baduzu jogur bat, ezin zara joan etxera jogurrarekin ordaindu gabe, edo joaten balin bazara arropa denda batera, ezin ditezu zapatilla batzuk hartu eta etxera ordaindu gabe eraman, baina liburutegian, uzten dizute liburua etxera eramaten dirua jarri gabe, eta ume horri, mundu bat iriki zitzaiola, eta ordan gero etorri zen gure lagun hau kontatzera guri, eta benetan pentsatu genuen guk 30 urterekin. Eske egia da. Ze altxorra, zuk liburu bat hartzeko aukera izatea liburutegian, eta etxera eraman dezakezu, eta gero itzuli, eta beste norbaitek hartuko du, benetan hor konturatu ginen, sistema bera, liburutegien sistema altxor bat dela, baina liburuak bera eta altxorrak direla, ez? Baina zuk esaten zenuen bezala. Eta hemen gauza bera bizi dute, ailegatzen direnean, bonoa eskaintzerakoan, eta oartzen direnean, opari bat dela, eta etxerat eramango dutela eiendako liburua, eta kontziente dira aurrak, badute kontzientzia hau ikusten da, ez dute hartzen, eta ez, dira begietan ikusten da, nik hautatuko dut, eta maik zuk reiten zinoen bezala, denbora hartzen dute hautatzeko, eta beraz, biziki gauza edera da uste dut. Aizu, eta argitale etxeetatik eta esan duzu, 5. edizioa da, nabaritzen duzue interes gehiago dagoela, jende gehiago batu nahi dira. Bai, noski, astapenetik baginituen, euskaraz, ez da euskara hutsean diren liburuak baizik ez ditugu hartzen, elibidunak ez ditugu hartzen, nahi baitiogu zinez euskarari egiazko toki bat eskaini egun hartan eta ekintza hortan. Baina astapenetik hor ziren, euskaraz argitaratzen dituzten liburuak aur eta gazte literaturan. Baina aurten oino berri batzuk heldu dira eta gainera eskola egunean badakite 1000 eta 200 edo kasik liburu salduko direla. Beraz, eiendako da, beti horreituko naiz lehen bilkura egin genuela, joan nintzen argitaletxean elkarterat aurkeztera, eta biziki polita iduritzen zitzaien, eskolen egunean zer salduko dugu, preseski salmenta ederrena hor dute egiten. Horre sortzen da giro polita, topagune bezala, ez? Topatzen gara, bai kontalarik, bai idazlek, bai argitaletxekok, nik esate baterako, ez da Peio Añorga, edo Isabel Millet, edo askotan beti elkartzen gara hor, hartzen duzu zerbait elkarrekin, egoten zara elkar, ikusten duzu bakoitzaren berrikuntzak edo zea, alde hori ere badauka ikusik, ez topagune bihurtzen da. Saiatzen gira, topaketa, hitz polita da, adibidez eskoletan, Bizkaitik heldu zaiku eskola bat, eta Siberutik, beraz, hor topaketa bat bada ere, eskolen artean, aurrak eta idazle ilustratzaileak galdezkatzen baitituzte, beraz, aurretik gogoetatzen dute, ikasgelan ze idazle den, zer idatzi du, zenbat urte dituen, non bizi den, aurten badugu Elena Odriozola, badugu Arkaizkano, beraz, aurretik prestatzen dituzte, galdeketak, beraz, egiazki topatzen dute idazle ilustratzaile bat, eta hori hain izdaz, da horren gain batzutan uste dute amatxizarrak girela gaztelu batean bizita idazten ari, beraz topaketa hitz polita da uste dut.
hori sekatzen dugu, bilatzen Bai, dugu. eskolen arteko topaketa aipatu duzu, Bizkaiko eskola bat aipatu duzu, idazleen arteko topaketa, baina zalantzarik gabe nik azpimarratuko nuke, iparra eta hegoaren arteko topaketa ere bermatzen duela zuen jaialdi honek, ez? Ditxosozko muga horrek askotan banatzen gaituela Bai. eta iparralde guretzat badela zerbait arrotza, eta ipar Euskal Herrian, hego Euskal Herria badela zerbait arrotza baita ere, eta sortzen duela horrelako muga madarikatu horrek banaketa, eta honek aldiz, horixe, topaketa sustatzen du. Hori da, gu mugaz gainetik pasa nahi dugu, eta egia duzu muga, wow, biziki sartua da. Eta gu gainetik pasa nahi dugu. Eta hala da, eskolen topaketak, bai programazioan hartzen ditugu iparaldekoak, hegoaldekoak, saiatzen gira zinez nahasketa hau, euskarak gaitu batzen, eta euskararen inguruan lotzen. Bai. Nola aurkitu naiteke ez badakit zer nahi dudan eskaparate honetan. Banoa urrutinere menditik, milak irauten duen bitartean. Bueno, a ver, bihar guazen ere pizkate gitarra, beste aldekok egongo dira, baina zehazki zer dagoen, zer egin dezakegu. Bihar eskola eguna, larunbaten familia eguna, ekintza ugari, kalitatezko guztik, batzutan sarrerak agortzen dira, argibili, zer ikusi dezakegu, Amaia? Bihar ostiralian dugu eskolen eguna eta profesionalen eguna. Beraz, profesionala hitz handi bat da, hitz bat ezartzeko, baina da gogotsu den guztieri zabaldua da. Egia da gehiago heldu direla idazle ilustratzaileak, mediatekan edo liburu zainak edo erakasleak, baina gogotsu balin bazira parte dezakezu topaketa hortan. Beraz, bihar da programazio, larun bateko programazioa, baina gehiago eskolai dedikatua, eskainia, eta larun batean, etortzen bada publikoa, izanen du tipi-tipientzako espazio bat eta programazio berezi bat, janai baitu tailer batzuk, tipi-tipiak dira 0-3 urteko artean, beraz zinez, niminoak, eiei eskainitako ikuskizun berezi bat, tailer manipulazioak eta, gero bada 3, jango dugu 5 urte arteko tipiendako, ikuskizun berezi bat eta tailerak, eta gero 6 urtetik goiti, eta nera behendako ere, beraz badira tailerak, badira ikuskizunak, ikuskizunetan aurten badugu iparaldeko konpainia kutsetan ibilki emanen duena, tipi-tipientzako, 0-3 urtekoentzako, Arantxa Irigoyen eta Filip Albor iparaldekoak emango dute tinka, eta 6 urtetik goiti dugu mikra bizkaitarrak dira, berdinki zirku garaikideko zirkoa, eta horiek Sarako plazan arituko dira, eta biziki poesiaz eta humorez betetako ikuskizun bat da. Beraz, ikuskizunak dira ordaindu behar, 5 eurotan, pertsona batek 5 euro ordaintzen du, aurre edo heldu, beste guztia doainik da. Bada txalaparta tailera, bada marrazketa tailera, kamishibai tailera, dantza tailera, manipulazio tailera, ipuin kontaketa tailera, bada ausarkian. Gero tailerak mugatuak dira, noski, artista batek ezin ditu hartu 100 pertsona betan. Beraz, ia da hor izena behar dela aurretik, eta gehienetan 50 pertsona hartzen dituzte, beraz, behar bada fite beteko dira, baina hola da. Gixauziz izanen dira sorpresak, Sarako hauzapeza, Sarako egia biziki sartua da gure partaide bat da, eta Sarako hauzapezak behin erantzotan politalitaike asto bat agertzea, azokan, liburuekin. Tilt egin zaukun, asto bat, ados, astoa, eta beraz pontx pailasoa, Sarataga dena, sartu dugu, eta olako sorpresak izanen dira, egian zehar, pontsibiliko da bere astoa eta liburuekin, eta beraz izanen da, denendako aukera. Urtero dituzu horrelako, ez dute spoiler egingo, baina beti daude iratxoak, hortik sorpresatxok ematen, eta maitasunaz ez daki pintatzen zara, ez? Seguro que herria implikatzen dela ere.
Bai, jaz eta beste urtean gure sorpresak akutsan zen txontxongilo erraldoi bat. Benan erraldoia 2 metro eta erdi, 3 metrokoa. Eta unek ere efektu bat, bizkarrean liburuekin ibilki zen, eta kantuz eta wow, lotzen zituen zaharrak baitugu argazki batzuk, gizon zahar batek eskua luzatzen txontxongilo erraldoi hori, eta beraz baditugu olako sorpresak, eta urten, astoa eta pailasoarekin da ustut, mementu biziki ederrak izanen direla. Gainera, eguraldi ona eman digute. Mire esker! Hori antolakuntzak ere enkargatu du, ez? Bai, egia da arriskua dela. Olako festival batean xara egia esten dute, ez da kotxerik sartzen eta dena oinez egiten da, eta egia da euripean, wow, ez litaike gauza bera. Beraz, xantzaz, aurten iduriz, iguzki edera izango dugu, beraz, bikaina. Jo, esan da, ez dakit, nire zalantzan nitune, larun baten agertu ala ez, baina uste dut horregongo naizela bai ala bai. Bagu hemen izango gira zuei ajera egiteko. Plazer handiarekin. Kafetxoa eta parkau eta amarretako eskizunai prest. Bikaina. Eskerrik asko Amaia Genebute. Mire esker zuei, ongi etorri deneri. Eta behar bada, larun bat arte orduan. Hori da. Mire esker. Agur. Muxu bana suneren kantonekin urrengo minututxoa eta bagoaz aurrera Pilar Belzun zeren lanean murgildu behar dugu, haren 100. urte betetzea ospatuko litzateken honetan. Garrasiak bide lagun bitrentza, azkartu zaitar naza, zer da serioa, zer da jolaza. Realistak jarrita, dena ez da polita, zer da serioa, zer da jolaza. Zuentzat muxu bananana, biziko dut orain biziko dutena azkena balitza zelana. Zuentzat muxu bananana, biziko dut orain biziko dutena azkena balitza zelana. Limoia eta gatza, naiz eta erderaz, poster baten daukat logelan, Julieta, Benegas, labarrak aldapetan, lasai ibili, teknoa triki flying free, flying free. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Kontatu dizuegu lehen Filipinetan jaio zela Pilar Belzunce de Carlos, aitaren azukre plantazio haiek familiak zaindu behar zituelako eta garai haietan handik abiatuta iritsi ziren 20. mendearen hasieran Donostiara, bertan finkatzera, bizitzaren paradoxak eta kasualitateak gerora bizikide izango zuen Eduardo Txillidaren familiaren etxeparean kokatu ziren Antxe Belzunzetarrak. Kontatu dizuegu Antxe ezagutu zutela elkar, 14 urte zituela eta Txillidak 16 eta gerora bizitza elkarrekin egin zutela. 18rekin ezkontzeko konpromiso hartu eta 25ekin ezkondu. Zabalaga baserria erosi eta Antxe sortu zuten gaur egun bisita daiteken Txillida leku museoa. Gauza asko egin zituzten elkarrekin, baina Pilar Belzunzeren bizitzak exigitzen du norbera bere lanean eta bere jardunean ere balioan jartzea. Gaur egun urte beteko dira, gura jaiozenetik, eta ezpairik gabe gure kulturan eta gure imaginarioan ere figura garrantzitsu eta ezinbesteko horietako bat da. Eta hori behar bezala ezagutzeko eta aztertzeko, Antxe izango da Txillida lekun duela hilabete batzuk eta hurrengo hilabeteetan zehar, Eduardo Txillidaren emaztearen bizitza eta ibilbide artistikoa giltzarri jarriko duen edo jarri duen erakusketa. Antxe ekainaren 5ean jarri zuten martxan Zabalaga baserriko 5. aretoan kokatuta. Eduardo Txillidak berari eta bere 8 seme-alabi buruz egindako erretratuen bidez, bere garaiari aurre hartzeko gai izan zen erabakitasun handiko emakumearen nortasuna, zati txikiak ezagutzeako aukera izango du, zati txikitan ezagutzeko aukera izango du bisitariak. Pilar Belzunzeren figura eta bizipenekin lotzen diren argazki eta objektuen aukeraketa batetik abiatuta eraikitzen da, memoriaz, egunerokotasunez eta pasadizoz betetako zatien bidez. Gainera, berak hobi gisa egindako eskultura eta margolan txikiek ere biltzen ditu. Emakume erreala eta ama, Txillidaren bizitzan eta obran zeharka agertzen dena, eta erakusketa honen bidez gehiago ezagutzeko aukera izango du bisitariak. Artelan sortan, Eduardo Txillidak egindako figuren marrazkiak ere egongo dira, horietako asko inoiz erakutsi ez direnak, eta familia eremukoak. Intimidadea handiko erakusketa, eta intimidade horren lekuko ere izan ginen gu ekainearen 8ean 1000. saioa, osatzen aritu ginenean, orduan Pilar Belzunzerekin ekainaren 12ean izan zen Goiuri, hori esan martzen idan. Ez pentsatzen geratu nahi zen Eugenia, noiz izan zen, 12ean izan zen 1000. saioa. Hori da. Eta, Pilar Belzunzeren bilobarekin, Mikel Txillidarekin Antxe tartea hartu genuen, haren amonaren bizitzaren inguruan aritzeko. Begira, aitona utxunea uzten bazun, amona betetzen zun. Ez dakizu nolako emakumea zan, amatxi deitu izan dugu beti, zeren naparra zan, bera Estellako familia, bere familia Estellakoa baitzan, eta esan bezala, aitona pixka bat, artistak, ez? Artista batekin zaudenean ikusten dezu zen nolako begirada berezia dakaten, ez? Beraiek ez daude nolabait gu, mundu fisiko baten barne bizigera, gravitatea nolabait, mugimendua dena daka eraginpen fisiko bat gure bizitzan, lotuta gaude lurrera nolabait, baina artistak daude egan egiten pixka bat. Beraien begirada beste mota bateko begirada da, daude denbora guztin saiatzen guk begirada baten ikusten deguna, beraiek nolabait beraientzat ez da nahiko eta daude saiatzenea zer dagon horren atzetikan behiratzen. Eta, hori gaitasun ikaragarri bat da, baina ere bai zailtasun bat daka, ez? Zaila da nik uste dut beraientzat gure munduan bizitzea, gauza asko kudeatu behar dira, familia kudeatu behar da, eta oinarrizko gauzak erres iruditzen zaizkigunak beraientzat beren eskutik kanpo geratzen dira. Eta hor nik uste dut amonak, amatxik, zekan gaitasuna zan, bera oso ondo ulertuzun hasieratikan zein zan beraien konpromesua eta bidea, eta gai zan aitonak ezin zitun gauza guztitaz, nolabait denak bere sorbaldetan jaso eta aurrera eramaten. Bai familia, bai nolabait aitonaren lana egiteko behar ziren gauza guztiak, zergatikan, hau egitea ez da erresa, baina hau egiteko zenbat gauza antolatu behar diren ere bai ez dira erresak. Eta hor, amatxi beti zegon, erne,
prest, eta gizonezkoen mundu baten, zergatik garai horretan, nik uste dut pentsatu behar degula zenolako mundua zan hori, hor amatxik zenolako indarra izan zuen beti, eta zenolako gaitasunak dena aurrera ateratzeko eta eramateko. Mikel Txillidaren hitzakaren amonaren inguruan, Pilar Belzunzeren inguruan esandakoak. Esan da bezala gaur 100 urte, emakume indartsu garrantzitsu eta ezinbesteko honen jaiotzetik, eta diogun bezala oso gomendagarria, Txillidalekun haren inguruan ekainaren 5ean estreinatu zuten erakusketa, okerezpa naiz urtarrilaren 26 bitartean egongo da ikusgai, beraz orainik aukera duzue, baina aprobetxatu beti da aitzakia ona Txillidalekura bisitatu eta oraintxe Mikelek aipatu duen espazio utxune eta utxune horiek betetzeko lanetaz aritzeko eta hausnartzeko. Eta gaur Mike piano osatu nahi zuen saioa eta nik Federico Albanese pianista italiarren gana jodut. Iruditu zaidalako badela nolabait espazioarekin ere jokatzen duen, geruzekin jokatzen duen, teksturekin jokatzen duen pianista bat, eta badagoelako bizitza bat, esaterako Ludoviko Inauditik haratago, asko gustatzen zaigun pianista bat, baina Federico Albanese Euskal Herrian izan zen duela 2 urte, hemen zozkatu genituen harentzako sarrerek, eta egia esan horrelako girotan oso sortzaile jaioa da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:05 eta Eneko Iturbe gurean daukagu bueltan. Eneko, egunon? Egunon. Komikien inguruan hitz egin behar duzula esan duzu. Bai, hori da. Bueno, nik uste eduki gehienetan bezala, komikietan ere gertatzen da, joera dugula, kanpoko edo atzerriko komikiak irakurtzera, ezta? Eta nik gaur aldarrikatu nahi ditut, besteak beste, euskal komikiak, Euskal Herrian egindakoak. Eta bueno, hemendik lotuta, ez dakit konturatu zeraten edo entzulea konturatu den edo, baina irailaren 29 ospatu da aurten lehen aldiz Euskal Komikiaren eguna. Epa!
Eta, bueno, pixkat, testu ingurua jartzeko, 1977ko irailaren 29an, hau da, Euskal Komikiaren eguna, ardatza hartu den eguna, egin egunkarian, argitaratu zen lehen Euskal Komikia, Zakilixut, Antxon Olariagak idatzita, eta eta hain zuzen ere, egun hori, hartu da ardaz bezala, eta urtero, iraiako 29 da, Euskal Komikiaren eguna izan nahi da. Eta, honekin zer lortu nahi da, besteak beste, euskarazko komikien balioa azpimarratzea, eta, gure hizkuntzan sortzen den sormen hori, ikusgarriagoa egitea. Eta, agian, gu ez gara asko konturatu zer pasaren egun honetan, eta nik horregatik, pertsona bat gonbidatu dut gaurkoan, gurera, eta telefonoan du, segituan izango du telefonaren bestaldean. Segituan izango du. Eta hemen gaude, bakarrizketak pilatzen, bata bestearen gainean. Goizeko 11:07 minutu segituan izango gara Iñaki Otamendirekin, telefonoaren bestaldean entzuleok, oraintxe gara zuekin. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Eta orain entzuleok Iñaki Otamendi telefonoaren bestaldean dugu, eneko, eta arekin egingo ditugu hurrengo minutuak. Bai. Egun honetan ongi etorri, Iñaki. Bai, kaixo, egunon. Zemuz, lehenik eta behin. Ondo, egia esan eskertzen da zuen deia, komiki zaleak geranak zaletasun horretan gustatzen zaigu komiki buruz irakurtzea eta hitzeitea. Orduan eskertzen da zuen deia. Oain bai komiketan sartuko gera, eta, lehenik eta behin jakineko nuke, nolatan sortu zen, Euskal Komiki Eguna antolatzeko ideia edo nundikan atera da? Beti dago, egun internazional bat, nolabait, hainbat gauzai buruz. Eta beste hizkuntza batzuetako, ekosistema horietan, bazegon, inglesez, frantsesez, gazteleraz, beraien, komikiarekin zerikusia daukan data zehaz batetan, gaur da, komiki eguna, no? Pues el día del cómic, edo inglesez ere bezaki nola esango dan, edo The Cartoon Day. Orduan, nolabait, gu ere taldetxo bat, komikizale eta komikigile batzuen artean esan genuen, hizkuntza bakoitzak, logikoa izan daite, ukitza bere eguna, eta horregatik, pentsatu genuen, Euskal Komiki Egun bat sustatzea, euskerazko komikigintza nolabait hori, nabarmentzeko, urtean behin gutxienez. Garratzia emateko azken finean. Eta, nik galdetu nahi zut, Zakilixut pertsonaiak, bera izan da egun honen inspirazioa edo, data finko hau jartzearen inspirazioa, eta zer esan nahi du zuen ustez pertsonaia honek Euskal komikigintzarako? Hori komikigintza bada
pues, 19-20 mende urte ez mendeen arteko hori ez arte adierazpide bat, eta hori gure herrian ere 20. Mende hasiera hortan handuzidan nolabait, ez, komikigintza landu zutenak. Baina egia da 70. hamarkadan kokatu dezakegula euskal komikigintza moderno edo nolabaiteko, ez, hori noiz sortu zen garai hortan, ez, 70. hamarkadan egon daiteke. Han Ipurbeltz sortu zen garai hortan, gero ere Abekomik eta beste esperientzia batzuk induzian, 80. hamarkadan apartheid, beste hainbat eta hainbat, ez, euskerari dagokionez. Eta ordun, 70. hamarkada hortan, Ipurbeltz egon bezala, neska mutilentzako, ez, aurrentzako, helduentzako komikigintza ere existitzen zen, ez da bakarrik komikia umeen kontu bat. Eta nolabait ikusten genuen Zakilixut pertsonaiaren sorrera hortan, ez, jaiotze hortan, ez, 1977ko irailaren 29an, ikusten genuen Zakilixuten sorrera, ez, lehenbiziko egin egunkarian agertu zanean, ikusten genuen izan zitekela nolabait hori, ez, egun berezi bat, batez ere kontuan izan da, gaur egun berrian ere Zakilixut pertsonaia badagola. Osea, lotura bat egiten da, nolabait hori, ez, garai bateko komikigintza lehenbiziko urratsak euskeraz eman zituzten egileoien artean, eta gaur egungo komikigintzaren artean. Eta gaur egun baita jarraitzen da, nik uste Zakilixuten ez pertsonaia bakarri, baita formatoa igual egunkarietan zinta modun edo baita aterako zait zaldieroa dago, baita bai, badaula jarraipen nola baite badaula jarraipen bat komikigintza azizan ez bakarrik, baino indar asko hartu zuen estatu batuetan egunkarietako zintagintza hortan, ez? Orduan, alde batetik hori gure egunetaraino iritsi da, eta baina, gero daude ere, albumak daude, gaur egun igual interneten ere dago komikia, ere badago interneten, formatuak hori, egon daitezke modu fanzineak, komikigintza hori dauzka isla ugari. Eta nola jaso ez du mozein, edo zein izan da lehen erantzuna egun hau ospatzearena? Jendeak zer dio? Guk plantatu genuen olako ekintza egun deszentralizatu bat bezala. Osea, gu ez genuen ez dela antolatu. Gu plantatu genien sortzaileei, komikizaleei, argitaletxeei, liburu denda, liburutegi, ikastetxe, takit ez, olako eragile ezberdina izan genien. Zein dian zuen euskerazko komiki gustokoenak, zergatik sustatzen dezute euskal komikia, nolabait esan genien, egun hontan kontatu zerbait, ez? Eta holaxe nolabait deialdi zabal horren ondoren, komikigile batzuk kontatu zituzten ze proiektuetan dabiltzan, momentu hontan ez, ze komiki sorkuntzan dabiltzan, argitaletxe batzuk baita ere, zeintzuk izango dian urrengo, ez, udazkenean argitaratuko dituzten komikiak, eta zaleak asistian batzuk hori, komentatzen, nahi txikitan hau gustatu zitzaidan, edo hola deskubritu nuen komikigintza, edo gaur egun irakurri dudan azeneko komikia hauxe da. Gero liburutegi batzuetan ere, egin dituzte erakusketak, katalogoan dauzkaten euskerazko komikiekin, eta, hola, Euskal Herri osoan, lehenbiziko urtea izateko, egia esan, hori, sare sozialetan, Euskal Komiki eguna traolarekin, zertzen bazeate ikusiko ez dute gauza pila egin zirala. Bai. Eta Euskal Komikiaren egunak badu helburu jakin bat, edo da pixkatagian ospakizuna eta aldarrikapenaren arteko nasketa bat? Ezagutaraztea esango nuke. Osa, egia zan hori, atzera begira, garrantzitsua da gure historia ezagutzea, baina importantena da, momentu enten gaur egun, liburu denda eta liburutegitan, dagoela kriston aukera, euskera komikiaz osatzeko. Badaudela ere, egile mordoska bat, bakoitza bere estiloan, bere, hori, azkenean ere, literatura da, literatura den atal bada komikigintza, orduan,
sortzaile asko daude, hori, beraien gidoiekin, beraien marrazkiekin, historioak kontatzeko gogoz, eta kontatzen nahi dianak, hori ez, gauza oso ezberdinak, oso anitzak. Orduan, guretzako izan beharko luke egun bat, baina bueno, baita ere egunero ez, izan beharko luke, komikizaretasunaz gozatzeko, eta juteko hori, liburu denda batera, eta begiratza berze komiki dauden euskeraz, liburu dendetan eta liburutegietan hori harakatu ez, olako dauden katalogotan, eta hortarako izan beharko luke. Bai, nola ikusten duzu gaur egun euskarazko komikigintzaren osasuna edo? Alde batetik esandakoa, aniztasuna eta kalidadea maila handikoa da. Osea, ikusi ditzakezu hori, estilo ezberdintan marrazten duten hainbat egile, ikusi daitezke ere hori historia ezberdinak, batzuk igual gai historikoa jorratzen dituzte, beste batzuk gaur egungo gizarteari buruzko hausnarketak plazaratzen dituzte, gero umorea beti ere badago. Orduan, gaur egun euskeraz urtero azkeneko urteetan gutxi gora bera euskeraz 50 komiki argitaratzen dira euskeraz. 50 hoien artean, eren batean, hirutik batean, euskal egile bat dago, gidoilari, marrazkilari, edo kolorista bezala, orduan, euskal egile bat dago 50 hoien arteko, hirutik batean. Eta gero gainontzean ere, itzulpena dauzkagu, ez? Eta itzulpenetan ere, aukera oso interesgarria daude, umeentzako geroz eta komiki gehiago daude euskeraz, eta gero klasiko batzuk, komiki gintzen klasiko batzuk ere euskeraz ari dira argitaratzen. Orduan, eskaintza oso interesgarria eta zabala da. Gero izango litzateke beste kontu bat hori, ez? Komiki bat sortzea lan prozesu luzea da, denbora dedikatzen du, eta politiena izango zen interesgarriena eta beharrezkoena sortzaileek baldintza onak eukitzea, ez? Komikiak sortzeko. Bide hortan hemen Iñaki gure txatean galdetu digute, ea Durangoko azokan egongo diren galdetzen dute. Pentsatzen dut hori norberaren araberakoa izango dela eta argitaletxearen araberakoa edo badago euskal komikiaren espazio bat egoteko asmoa? Ez dakit, berez idea interesgarria izan daiteke, ez? Azkenian hori diskak edo zinemak edo Durangon badauka, musikak eta zinema badaukate bere txokoa. Eta, bueno, komiki gintzarako espazio bat eukitzea politia litzateke. Gero izaten da argitaletxe bakoitzaren lana, ez? Askotan, sinatzen egoten dira komikilariak, adibidez Xabiroi, edo Arriet Ediziones, edo beste Txalapartan, orain Elkarren, hola, repaso azkar batean, eta gero beste proiektu txikiago batzutan ere, argitaletxe batzutan, egoten dira Durangon komikigileak lanak sinatzen. Eta gero baita ere, adibidez, azaroaren 21 Hernanin, egingo da euskal komikiaren azoka, edo bakarrik euskarazko komikia erakutsiko dan jaialdi bat. Salmenta postoak egongo dira ere tertuliak, eta hori, ziburun ere egiten da maiatza ekainean azoka, eta nire komikigileak presentzia desente daukate. Bueno, pixkanaka nik ustetari dela hori, indarra hartzen. Galdera dakat, euskal komikia esaten den dezunean, itzulpengintzak baita kontuan hartzen dira? Edo euskaldunek egindako komikiak bakarrik? Bueno, hori ez, zinemarekin bezala, beti dago eztabaida hori, baina argi dago euskal sortzaileek egindako komikia dela euskal komikia. Gero, euskarazko komikia, edo komikia euskeraz, anitzulpen lanak nolabait, ez? Beste hizkuntzetatik ekarritako lanak dira, baina euskeraz gozatu ditzakegu. Ez? Orduan, eta itzulpen gaina hori, lan oso literatur lan oso interesgarriak itzultzen dira euskerera, eta tartean komikek ere bai. Datorren urtera begira euskal komikearen egunerako zerbait pentsatu ez dute, edo sendotzeko asmoa ez dute nola baite
egun hau, edo handiagotzeko asmoa, edo berdin jarraitzekoa? Hori izango da, sortzaile, zale argitaletxe liburu den da, ekosistema guztiaren esku dago. Egunaren ze gauzak antolatuko diran, nola iritsi zale eta zale direnen gana, guzti hori nolabait egiteke dago. Gu bakarrik egiten duguna da data bat jarri mai gainean, eta, agian hori, informazioa bialtzen dugu prensara, edo saiatzen geha liburu tegi guztietara iristen egun hori existitzen dala, nolabait, baina hori, hemendik aurrera, gustatuko litzaiguke urtero egitea, eta urtero gauza interesgarriak sortzea, baina hori, pentsatu behar dugu dala, hori, ekimen antolatu bat, eta norberaren esku dagola. Eta, ja amaitzeko, pertsona bat gonbidatu, beste pertsona bati esan nahi bada zenio, euskaraz irakurtzeko komiki bat, ze gomendio emango zenioke, lehen aldiz irakurtzera animatzeko nolabait euskarazko komiki bat? Bueno, hori, liburu denda o liburu tegira jundadila, presari gabe, eta ireki dizala hainbat komiki, ikus dezala abertzain dan bere, zaletasuna, gaiarekiko, ze marrazkin mota gustatzen zaizkion, begietatik nola sartzen zaion, historioa, eta az dadila. Ez da ere inungo hori, baina interesgarri nire hori, hartzea komiki pare bat. Igual hartzen duzu lehen da bizikoa, aukera bat baino gehiago eman behar zaio, orduan iriki dizala mai baten gainean hainbat komiki, eta pentsatu dezala berak, zein dan bere zaletasunarekin. Gero jungo da beste hori gauza batu deskubritzen. Uste dute, pista batzuk eman dizkigula eta, aritu gara gaur liburutegien inguruan eta liburutegiaren magiaren inguruan goiuri, eta uste dut, liburutegiak bere magien artean komikiak deskubritzeko eta Iñaki gazaldu bezala komikiaren mundu horretan doden alor edo adar ezberdinak dastatzeko aukera ematen duela. Tira, uste dut guk etxeko lan bat hartu behar dugula hemen, eta da, Gorka Santestebanek egin egon galdera horri, Durangoako azokan izango diren komikien zerrenda igual guk osatzea, edo behintzat, entzuleari hori bideratzea, eneko, eta tira, Iñaki Otamendi, eskerrik asko gurekin tartea hartzeagatik, eta jarraituko du harremanetan, eta bestelako ekimenen berri ematen. Asando, mila eskertu daiz. Eskerrik asko. Baina guk Eneko Iturberi galdetu behar diogu. Ea, zer komendatuko liguken berak? Entzulen artean balego norbait orain guentzuten, eta nahiko balu zure gomendio pertsonala jaso, ze gomendatuko zenioke? Nik 3 gomendio ekarri ditut. Lehena da... Hiru gomendio ekarri ditut eta fizikoki mendozka gainera. Fizikoki bidazkat. Ze bat, kontatukoet. Ados. Lehenengoa, eskutan duzuna, Gartxot. Gartxot, 3 artistan artean egineko da, Asisko Urmeneta, Marko Arnspak eta Jokin Larrean artean, 2003an argitaratu zuten, eta hemen, Gartxot koplari nafar baten historia kontatzen da, Horreagako Abade Berriaren etorrerarekin bizitza aldatzen duena. Eta Abade Berriak Gartxot erbesteratu nahi du lurretatik, eta bere seme bakarra, Mikelot, kendu dio fraideak hau kantari bihurtzeko Abadeen artean. Eta Mikelotek fraideengatik ihes egitea lortzen du eta aitarekin elkartzen da. Eta eta aitari agintzen dio ez diela berriz harrapatzen utziko. Eta aitasemeak berriro hasten dira, koplari lanetan, euskaraz kantatzen, herri ezberdinetan, eta batean gauza bat gertatzen da. Eta ez da. Ados, ez dugu spoilerrik egingo. Spoiler! Kondaira zarrean... Ez utzi horrela. Horretarako irakurri.
Pelikula ere badago? Bai, hori da, pelikula bat ere badago, da Gartxot konkista, intzineko konkista, baita Asisko Urmenetak zuzendutako da, orduan dena esango dugu etxean geratzen da. Eta, bai, hau da, nire lehenengo gomendioa. Bueno, hau da 2003ko edizioa, baina badago beste bat berriagoa, okerrez balin banao. Eta, bai, nik hoi, bai, nire lehenengo gomendioa. Bigarrena da aur besoetakoa. Aur besoetakoa. Bai, eta hemen ez detekarri, zeatikan. Bueno, hau... Bueno, lehenik eta behin, Unai Iturriaga eta Alex Sanbik idatzitako komiki bada, eta Xabiroi aldizkarian argitaratzen zen besteak beste. Eta guri, nik Xabiroi aldizkariarekin badetolako historio polit bat, ze guri ikastolan ematezi duten Xabiroi, lau hilabetetik behin komikia, eta nik nire komiki zaletasuna horrekin hasi nuen. Eta hor zeuden historia pila bat, eta hauen artean zegoen aur besoetakoa. Eta ez detekarri gehien bat, ze etxen ez dut Xabiroirik aurkitu. Eta, pena ematen dit, ze, karo, nik, bada nire umetako oroitzapen bat ere. Eta, ez dut kontatu zertaz dijoan historia. Hain esangoet. Helduen munduak badu El Padrino izeneko pertsonaia bat, hemen guazen aur besoetakoa hitz egitea, eta aurrak, aurren munduak badu bere aur besoetakoa. Eta, litxarrerien eta bideojokoen merkatu klandestinoaren nagusia da. Eta, irakurleak begien aurrean duen mundua legez handinaikeria, boterea eta ustelkeria nazten dira aurren mundu honetan ere. Eta non helduak ez diren ugalketarako eta zerbitzurako izaki huts besterik. Eta erreferentzia zinematografiko eta literarioz beteriko unibertsoa da, eta aur besoetakoak badu bere antagonista, izena dula Lolita. Eta eta nola baite bi pertsonaia hauek murgiltzen dira aurren mundu klandestino honetan, litxarreriak eta bideojokoekin ibiltzen direnak. Eta Xabiroien argitaratzeaz gain, baditu 3 ale direla. Lehena litxarrerien jauna, bigarrena Paristik datorren artista, eta 3. itsasoan urakandi. Eta orain, nire 3. eta azken gomendioa ekarri dut, dala, hau igual ezagunagoa da, Black is Beltza. Eta hau Fermin Muguruza, Arkaitzkano eta Jorge Aldaretek eginiko komikia da. Eta hemen historiak 1965an kokatzen da, urrian, eta New Yorken 5. hiribidean desfile handi bat egiten dute, eta bertara gonbidatzen dituzte Iruñako erraldoiak. Eta ze pasatzen da, ez dietela desfilatzen uzten, ze Iruñako erraldoien artean badago erraldoi beltz bat. Eta gertaera historiko horretatik abiatzen da Black is Beltza, eta erraldoi horietan murgiluta dagoen eta lanean dabilenetako bat da Manex, protagonista. Eta 60ko hamarkadan ulertzeko giltzarri diren hainbat gertakarik bertatik bertara ezagutzen dira. Bada nik uste baita hamarkada hori ezagutzeko modu bat ere, ze gertatzen dira, hitz egiten da, Che Guevara agertzen da, Pantera Beltzak ere agertzen dira, hippien mugimendua ere nola baite uztartzen da, Malcolm Xaren ondorioak, nik uste badala historia ezagutzeko ere, modu bat. Zabalduko dugu kamarara Black is Beltza komiki puxka hau. Ez dut horri alde, igual ez dut horri alde oberenetan, orain gehiago ikusten dala. Bai. Komiki puxka, Bai. Bueno, hauxe
Eneko Iturberen 3. Gomendioa, eta hau ere Eneko, lehen aipatu dugu Gartxot, hau ere zinemara iritsi dena, eta zinematan dago. Jende asko ikusi duena, akaso komiki irakurri baino jende gehiago ikusi du, Black is Beltza, eta... Baina, bada nik uste toi ere komiki gintzan sartzeko modu bat, ez da? Pelikulatik... Pelikulatik baita nik uste liburuekin asko gertatzen dela. Adibidez, zenbatek irakurri dute Erazunen Jauna, pelikula ikusi aurretikan. Egia da. Galdera ona. Eneko Iturbe Otamendi, komikien mundua murgildu gara zurekin azken minutu hauetan, eskerrik asko, eta egunotan ikusiko dugu elkar berriro, edo entzungo zaitu zentzulek berriz ere. Bai, agur. Gaberria eta negu zarra, lausoa da bien arteko marra, desenkusak da mila historio, aitzakiari ezurra dario, etxeako tela dirudi orain, eta nimandakaria propina zain, oean sentitzen naiz arrotza, gauero tokatzen zaitan lehotza, eta bi ale erantzun gabe zure mezu isiak irentxiz egierrukior tagezur borobila. A ber, mai, zertza biltza. Ikusten zaitut ja, astoratuta, badu gozat kontatu beharra. Gogoratu naiz gauza batzuk gelditu direla kanpon, askotan sarrera idazten duzuna, beti gelditzen dira, datu kanpon, eta nola hasi zara inazastre jartzen, jarri duzu gero sintoni eder hori, txillidaren... Federico Albaneserena. Eta esan justo Ray Charlesek, lehenengo postuar, oida, justo, Hit the Road Jack, uste 1971 eta 71 urte hortan, gaurko egunean, lortu zuen lehenengo postua, eta neukanai, apokrifoa, ez da sartu zarreran, baina hau Ray Charles. Piano. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, Ray Charles. Kantu laburra da. Entzuleok, minututxe egingo du goiuri, ze paso zeizu? Kaskoa jartzera eta itxegin zaizkit aurpegia. Ostras, entzuleok, hau kontatu ari zeu, Kaskoak jartzera joan zera eta itxizia ezkizu masaiaren kontra. Inizitela pellizkito. Hene bada, erasotu nahu irratiak. Kut jaua. Onde zaude? Ondona. Behar ez du kroketa bat? Hori gero. Vale. Entzuleok, minututxo bat, Rachel zentzuten eta bagoaz Larraulera atzo kontatu genizuen obus bat agertu zela sima batean, espeleologia lanetan. Badaukagu obus horren estandaren bideo ere, eta zuek ikusi baino, entzun egingo duzue, baina mende bat beranduago obus bat estanda eginaraztea izan zen, askorentzat, igual, hilabeteko gertakaria, eta zalantzari gabe, balio historiko handiko gertakaria. Uxuela sa espeleologoarekin hitz egingo dugu segitu honen inguruan. Say so, I'll have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Well, don't you come back no more. What you said? Don't you come back no more. I didn't understand Don't you come back no more. You can't mean that. Don't you come back no Oh, more. now, baby, please. Don't you come back no more. What you trying to do to me? Keep calm and bigarren kafea. Gazte ziren, aske ziren,
langile ziren darro zeuden. Gizarte berri bat amesten zuten, berdintasunian sinisten zuten. Hauxe atzo gertaturikoaren momentu bat. ¿Ese piu? Sí. Bueno. ¿Alguna pieza volando? También. Hori bat, eta hau bestea. Ah, nos avisan, ¿no? Hauxe da, eta egiazko bideo eta soinu eta zehari gara, aurreko mende hasierako edo bintzat lehen menderdiko obus batek, lehertze kontrolatu batean, sortzen duen soinua. Atzo ipatu genizuen, Uxue Lasa, beste bat espeleologo eta kideekin batera ari zela sima batean, balako garbiketa eta nolait bilaketa lanak egiten, eta agertu zen, oker ezpanaiz, Gerra Zibilaren garaiko obus bat, Uxue Lasa telefonaren bestaldean dugu, ez dakit behin hau garbitu eta ikusita, xehetasun gehiago ere lortu zenituzten, atzo hitz egin genunean Uxue eta bere kideak ertzaintzaren zai ziren, ertzaintza iritsi eta obus hori simatik ateratzi izan zen lehenengo helburu. Uxue Lasa, egunon eta konta eguzu. Egunon. Bai, aurrena iritsi zan patrulla bat, dena akordonatzeko, inorrez ibiltzeko horren guruan. Eta itxerin behar izan genuen, etortzeko artifizierak ilurretatik datoz, txura. Baina, artifizieroak ez daude ohituta zimatan da ibiltzen, orduan erreskatekoak bai etorri zen, kuston saltxea montatu zenan. Eta antxe hasi ziren, zenbat denbora irauntzuen erreskate horrek edo obusaren ateratze lan horrek? Atea nahiko azkarratea zuten. Poltsa batean sartu zuten, mateo gauza hori sofistikatuagoa diala, baina ez poltsa batean sartu zuten, atea, eta behoia artifizieroak pixkat zeleian bera eraman zuten, horre arroka tarte batean jarri. Eta, lerketako azkenean, guardiko ordubiako izango zian dena prestatu zuteneko. Claro, hemen artifizieroak, ertzaintza, erreskateko jendea, espeleologoak, jende asko zineten bertan, ez dakit historiadoreren bat ere baute zen, alegia, obusaren garaia finkatzen asmatu duzue edo ez dago garbi? Bai, artifizieroak ondo zekiten, gerra zibileko obusa zela. Abioietatik botatzen zian horietakoak. Eta, pentsatzen dut, obusa bera Uxue, ertzaintzaren eskugeratuko dela, gero ez dakit hori museoren batean edo bideratuko da, nolabait badelako garai baten lekukotza, baina pentsatzen dut, obusa dagoereko Larraulen ez dagoela, edo bai? Ez pena da, ze alkatezak esan zian, pal museo, hemen Larraulen ikustu oain berriz iriki duten museo etnografikoako, baina ez eraman intzuten horreta. Guk metraia pixka jaso genuen, eta horrekin gatu da, burni pixka batukin. Akaso orain hasiko dira lan administratiboak, ez da? Larraulgo udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta honek Jaurlaritzari, eta euskalo, Larraulen agertu den obus hori bertako museoan gera dadi, baina pentsatzen dut hor prozesu bat egongo dela lehenago, eta behintzat momentuz ez dela horrela. Aizu, eta espeleologia lanetara itzulita Uxue, zuek sima horretan jarraituko duzu lanean laizter, nunbait, dagoeneko arriskurik gabe agertu da, eta garbi xamar duzue, ez dagoela arriskurik dagoeneko. Hori da, nola gaineko zaborra hondien ateata dagoen, behintzat ikusten da nun zapaltzen dezun. Osea, ziren, dena ez talitazioan. Baina, espero dugu bakarra izatea. Eta nahiko ondo pasa genuen, egia esan da, saltxa horrekin, baina batekin nahiko dugu. Zuen lanak bestelagoak izaten dira, ez dakite sima horretan hemendik aurrera zer egiten duen espeleologia talde batek Uxue, ze badakit hor gazteekin eta umeekin eta ere badirela olako lan pedagogikoagoak edo bestelako divulgazio lanak, ez da? Bai, azkenean gure helburua da garbitzeaz gain, jendeak jakitea zergaitik
ez tan zaborra bota behaz, Kobazulo eta Zimak bereziki zaurgarriak dira, hortik ura pasatzen da, gure urmael eta zuten da nura, eta arrasto arkeologikoak daude, oso fauna berezia, baita ere, orduan, garbitzeaz gain arduratzen gara beti, inguruko jendei azaltzeaz, zergaitik mantendu berdian garbi, noski, da eta dakan balioa azaldu. Uxue Lasa, eskertzen dizugu gaur ere minutu gurekin hartu izana, aurkikuntza historiko eta garrantzitsua atzo egin zenutena, eta gero horrek, obus horrek ze bide jarraitzen duen ere jakingo dugu, eta museora bueltan bada kontatuko dugu, eta ez bada ere, ea zein den horrelako elementu batek. Hartzen duen bidea, mila esker, eta jarraitu lanean, mila esker, agur. Mila esker, agur. Urteren ostean, hilgabeko bilotzen loreak eten gabe sortzen dira haien bihotzen. Gerra Zibilaren obus hori eta Gerra Zibilaren memoriari, Gerra Zibileko belaunaldiei egindako diskoa non dira bidertzeanek 2006an kaleratu zuen, gazte ziren aske ziren entzun dugu, eta baita haien bihotzen taupada gara, honekin egingo dugu urrengo minutua, benetan lan gomendagarria, lan artistiko eta eraberean nolabait historikoa ere egin zuelako bidertzean taldeak, Imanol Ubedak eta konpainiak, lan hau nolabait kaleratu eta euren Atxona Monen eta beste belaunaldi batzuen historia hauek gurera ekartzeko. Taupada bizia zeru berrian ozen entzuten den memoriak gara. Ikak eta 53 minutu dira entzuleok, azken minutuak egingo ditugu Nobel sarien inguruan hizketan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Todo se inunda y piensas que nunca toca la bala en tu pecho y asusta y todo parece que en unos meses sigues pensando que igual es tu culpa y tú mirando a todos lados por si alguien ha llorado y tus ojitos tan mojados no han secado y tú que tanto te mereces, no todos permanecen y no por ello no amanece, no florece. Pasó lo que tenía que pasar. Aizue. We love you nerromatetik barguren. Zer gertatu da? Ez dut ikusi? WhatsApp atelarazi du. Egin du klip bat nire zure aurikularren erasotu momentuarekin. Bueno, gertatzen dira horrelako gauzak. Hala ere, Imanol González Gurutxagak ere ikusi du, ze dramatika entzule gure kaskoek mina mandite. Daukate, olako potolito eta goxo-goxoa den belarri intzako almohadilla bat. Masail ezurrean eman dit eta minbera daukate. Mina izan da. Sekulakoa, dramatik! Medikoaren erajoen eta baja eskatu behar dudan. Masai ezurra daukat. Junior Romatetik dio, story formatuan nahi, bai mesedez, gure entzuleek, hau gure Instagramean ikusi behar dute, oso polita izan delako. Erabat erasotua sentintzen naiz.
tener tanto cuidado con lo que estaba cerca, pero no. Agizu ezer, hain gaiztoak izaten jarraitzen balin baduzu, zuek ez duzuela jasoko Bakearen Nobel saria, Ara, ondo lotua. Que solo así se aprende a ver el mar en calma. Pasó lo que Bakearen Nobel sariak beti sortzen du ikusmin mediatikoa, irabazleari buruzko eztabaida eta iritzia. Aurten beste behin ere eta sariduraren hautaketa inguratzen duen prozesuaren sekretismoa dela eta hautagai posiblei buruzko zurrumurruak entzun ditugu. Eta horien artean izen bat gaientzen da. Donald Trump. Zuek uste duzu irabazteko aukerarik baduela? Ez. Uste dute beraien estrategia, hauxe dela. Zarata mediatiko handia egitea, bere jarraitzaileekin sortzea horrelako gerta daitekeenaren sentsazioa, baina, esango nuke, ez dela gertatuko. Bueno, askorentzat pentsa ezina izan arren badirudi horixe dela bere asmoa, eta jakin dugu azken uneko albiste modura edo Israelek eta Hamasek akordioa lortu dutela Gazako bake planaren lehen faserako. Hau da, Trumpek proposatutako planaren lehen fase horretarako. Pentsatzen dut egongo dela gizon hau, kabitu ezinek eta izugarri arrotuta, esanez berak konponduko duela bertako arazoa eta horrek ematen diola nolabait Nobel saria jasotzeko oinarria edo, baina bueno, egia esan nik zelantza jartzen dut, Hala ere, posible da, lehenengo gauza hori jakin beharko genuke, ea posible den ere, bueno, edo nola ere, bihar urriak 10 Oslon dagoen Norvegiako Nobel Institutuak zelantza guztiak argituko dizkigu. Baina, bueno, azaldu nahi nizueken nolakoa den prozesua eta hautagai batek zer baldintza bete beharko lituzkeen Bakearen Nobel saria irabazteko. Eta horrela ikusiko dugu, ea Trump benetan hautagaia den ala ez. Bakearen Nobel sariaren kasuan, izendatuak bete beharreko baldintzak oso argiak dira. Zergatik, bere testamentuan behar bezala araututa utzi zuelako Alfred Bernard Nobel suediarrak. Berak sortu zituen Nobel sari hauek, eta bera hiltzen 1886ko abenduaren 10ean. Eta bere testamentuan jada jarri zuen sari hauetan. Bakearen Nobel saria zeini eman. Bueno, hemen daude, adibideak. Nazioen arteko anaitasunaren alde lan egin izana. Herri eta herrialde desberdinen arteko anaitasuna eta elkar ulertzea sustatuz. Beste bat, armadak abolitu eta murriztearen alde lan egin izana. Dauden indar armatuak gutxitzaren alde edo balizko abolizioaren alde lan egin izana. Bueno, Trump hau da guztiz kontrakoa. Eta bake prozesuetan lan egin izana, kongresuak edo bake prozesuak egitea eta sustatzea. Azkeneko horretan, Israel eta Hamasen arteko akordioaren baitan, izan daiteke bake prozesu bat sustatzeagatik, haien kategoria horretan sar daiteke Trump, bueno, hori kontuan hartuta bakoitzak baloratu bezala, entzuten diren izenek zentzua duten ala ez, baldintza hoien artean. Hala ere, horiek erabakitzea, lehenik eta behin proposatutako hautagai guztien artean filtratzen duen hautaketa batzordaren esku egongo da. Eta bigarrenik, Nobel saridunaren Norvegiako batzordearen esku. Eta zeinek osatzen du batzorde hori? Zeinek erabakitzen du? Norvegiako parlamentuan bozketa bidez hautatutako 5 intelektualek osatzen dute. Hau da, 5 pertsonaren gain dago erabaki hau hartzea. Beraiek dute erabakiaren ardura, baina prozesuan badaude hainbat fase eta kategoria bakoitzean nazioarteko erakunde eta aditu desberdinek parte hartzen dute. Zeagian 5 pertsona hauek ez dira adituak mundu mailako gatazka guztietan, eta agian proposamenetako bat da, ez dakit, ganako bake prozesu bat, eta agian beraiek ez dira hain bersatuak ganako horretan, eta adituak izaten dituzte bide lagun. Bihar ez dakigu zer gertatuko den, baina historiko bat egiten badugu, jakin dezakegu, izendapen hau lortu dutela 328 pertsonak esan berroen, baino ez. 328 hautagai egon direla, horietatik 244 izan dira norbanakoak eta 94 erakundeak. Hori esan du behintzat, sariak arautzen dituen erakundeak. Honek ze esan nahi du, agian ez duela Donald Trumpek irabaziko, baina agian beste pertsona batek irabaziko duela, edo agian pixka bat buelta ematen diotela eta elkarte bati emango diotela saria. Asko uste dute hori gertatuko dela, aurten bilatuko dutela ez hain polemikoa den hautagai bat. Ze Donald Trump oso polemikoa da,
begiratzen balin badugu agian beste proposamenetako bat badago, Pedro Sánchez ere esaten zuten, oso polemikoa izan daiteke, eta Gretaren izena ere entzun dute egun hauetan, eta hori ere oso polemikoa litzake. Eta orduan, askok diote, adituak alde batetik eta apostu etxeak bestetik, ze honekin ere apostuak egiten dira, urtengoa izango dela pixka bat leunagoa. Ez dutela polemikara joko hainbeste ikusita munduaren egoera zein den une honetan. Baina izu, irabaz dezake Donald Trumpek ze proposatu dute, eta zeinek proposatu du, zau igual garrantzitsu da jakita. Zeinek nominatu du Donald Trump honetarako? Bueno, Netanyahuk, hor, ikusita aliatuak, bueno. Pakistango gobernuak, Kambodiako gobernuak, eta Buddy Carter, estatu batuetako politikariak. Hasiera batean, Ukrainiako politikari batek ere, Trumpen aldeko bozka edo iritzia erakutsi zuen, edan gero azkenan esan zuen ez dagoela bere alde. Irabaziko du Trumpek ez dakigu baino gauza bitxiagoak ikusi ditugu Nobel sariaren historian. Beraz nik pixkat polemika horretaz hitz egingo dizuet. Inigo, Mahatma Gandik badu bakearen Nobel saria? Nik esango nukela ez. Nik esango nuke ez ere. Oso ondo, oso azkarrak zerete, ez du. Jende asko uste du baietz, ze harrigarria egiten zaie Indiako gobernu kolonial britainiarraren aurkako egindako erresistentzia, gainera formato, violentziarik gabeko formatoan ez, formatu baketxoan, horrek Indiaren independentziarako bidea ireki ez ezik etorkizuneko ekintzaile asko inspiratu dituela. Eta gerora saria jaso duten bakezale askok Gandhi aipatu dute, eskerrak emanez edo inspirazio modu gisa, baino ez, behin eta berriz izendatu zuten, baina ez zuen inoiz saria jaso. 1927an izendapena jaso zuen. 1938an izendapena. 1939an izendapena. 47an izendapena. Eta 48an hil baino 2 egun lehenago ere izendapena jaso zuen. Baina hainbeste izendapen eta saririk ez, zergatik. Galdera umaiz egin izan da, Norvegiako Nobel batzordean igual ikusmira oso itxia zelako? Agian batzordeko kideak ez zirelako gai Europakoak ez ziren gatazkak baloratzeko? Edo agian Norvegiako komiteko kideak beldur ziren sari hau eman ezkero beraien herrialdearen eta Britainia handiaren arteko harremana kaltetu egingo zela? Ez dakigu, ez dute eman inoiz erantzunik esateko zein den benetan arrazoia, baino aurrerago esan zutela 89an adibidez Dalai Lamari eman ziotenean bakearen saria, bazela nolabait Mahatma Gandiren oroimenari egindako omenaldi bat baita ere. Eta Geert Lundestad, Norvegiako Nobel batzordeko idazkari izan dagokoak esan zuen berarentzat Gandik saria jaso ez izana, beraien 102 urteko historian egindako akatsik larriena zela. Beraz, hor lehenengo polemika. Just to look at and delight. You dare not let them walk around. Tira baino ez da bakearen Nobel saria horrela eztabaidagarria den bakarra, beste kategorietan ere gertatzen dira horrelako gauzak. Adibidez, 1959an Antonio Egas Moñizek irabazi zuen psikologia edo medikuntzako Nobel saria. Eta zergatik da orain gaur egun behintzat eztabaidagarria? Bera Portugalgo neurologo bat zen, eta garuneko ebakuntzak egiten zituen, eta zergatik eman zioten saria? Berak diseinatu zuelako lobotomia. Lobotomia prozedura, berak sortu zuen, lobotomian garunaren zati bat moztu egiten da, eta berez sortu zen, osasun mentaleko arazoak eta gaixotasunak konpontzeko, baina ordutik ona guztiz abandonatua izan da prozedura. Gaur egun lobotomiaren kontra daude zientzialariak eta medikuak eta neurologoak, eta gainera jakinda urte luzez erabili dela kalte asko sortzeko. Eta orduan, gaur egun jende asko esaten du Nobel hau, egia esan orain lobotomiari dakiguna kontuan hartuta, ez dela oso aproposa. Beste bat, 1918ra joango naiz, urrutira. Fritz Haber, kimikako Nobel saria irabazi zuen. Zergatik, berak asmatu zuelako Haber-Bosch izeneko
prozesu bat. Horrela, prozesu horrekin amonia eskala handian sortu zezaken, eta bueno, berez, hasiera batean interesgarria zen, ze honek asko bazirudien oso lagungarria izango zela nekazaritzarako, eta zerarako, fertilizante modura, eta honi esker, goseteak amaitzeko, ze jende gehiago elikatu dezakezu, eta horrela kontuak, ez? Baina, zer gertatzen da Haberrekin? Asmatu zuela bai, Haber-Bosch prozesua, baina baita ere gas klorin deitzen dela, eta deitzen den beste produktu bat ere, eta gas klorin hau erabili zen arma gisa lehen mundu gerran. Eta berak gainera defentsa egin zuen publikoki esanez, gerra egoeretan gasa erabiltzea, bera horren aldekoa zela, ez? Gasa arma gisa erabiltzea, eta orduan, pixka bat, Nobel sari bat edukitza, hainbeste heriotza sortu zituen produktu baten sortzaileak, hor ere zalantza. If she could, so she pulled my lion's tail and caused me pain. She said lions are made for cages, just to look at and delight. Dare not let them walk around, 'cause they might just bite. Does she know what she does? Eta badaukagu beste bat agian, isteko eta beste egun batean polemikoak diren beste Nobel saridunak aipatuko ditugu, baina borobiltzeko gaur aipatu duguna nik tartetxo hau abiatu dut Donald Trump aipatuz, eta bakearen Nobel saria irabazteko leian dagoelako, eta aipatu behar dugu Barack Obamak jaso zuela bakearen Nobel saria, eta hori ere oso eztabaidagarria izan zela. Hasteko, 9 hilabete soilik zeramatzan berak presidente gisa saria jaso zuenean. Beraz, askok, balorazio gehiagotan edo sakonagotan sartu gabe, esaten zuten denbora gutxi egidela benetan eragina sortzeko, eta benetan horrelako sari bat merezi izateko. Ez da 9 hilabete soilik presidente bezala. Bestalde ere, badakigu, Barack Obama, gaur egun jendeak faltan botatzen duela, ez? Trumpekin alderatuta, baina bere garaian ere, azken finean, estatu batutako presidente bezala, eta estatu batutako presidente bezala parte hartu zuela, hainbat gatazka belikoetan, hortxe baita ere, Guantanamo aipatu beharko genuke, ezingo nuke aipatu zenbat gatazka belikotan parte hartu duen estatu batuak, ez? Badakit, Txinako bakearen aldeko institutuak ikerketa bat egin zuela, eta aipatzen zutela, Bigarren Mundu Gerra amaitu zenetik gaur egunera arte, mundu mailan egon diren gerra eta gatazka beliko guztien artean, estatu batuek 80% parte hartu dutela. Sekulakoa da. Mundu mailan ari gara, ez soilik, ez Amerika, ez, mundu mailako gatazketan, Bigarren Mundu Gerra amaitu zenetik, egon diren gatazka beliko horiek aztertu, eta 80% parte hartu du estatu batuak, beraz. Eta zenbat estatu kolpetan hartu duen parte zeharka edo zuzenean. Noski. Eta hortaz aparte, Obamaz aparte, Jimmy Carter, Roosevelt, uste dut beste lehendakarin bate bai, ez da, como joera dagoela, ez? Baina, esan, zalantzagarria bai Barack Obamakena, eta are zalantzagarriagoa Donald Trumpena, ze gauza bat da, presidente gisa ez, zure herrialdeak zertan parte hartzen duen, baina horrez gain Donald Trumpek bere jarreran eta bere diskurtsoan gorrotoa sustatzen du, era bat, denbora guztian. Gorrotoa emakumen aurka, gorrotoa demokraten aurka, gorrotoa beltzen aurka, denen aurka, beraz, nik esango nuke, ez duela merezi, Ez, uste dute elitzatekela oso bidezkoa, baina, sariekin ere, beste hausnarketa bat egiteko emango liguke beste batean. Orain eguerdik 12 ditugu eta gurte egin bartzaituztegu entzuleok informazioaren txanda orain, eta bihar, goizeko 10:05, gu hemen izango gara zuekin. Zaindu, Maigorostiaga Pozo datorren aster arte. Plazer bat. Juri bihar arte. Agur. Jo.
Calm and Bigarren kafea.